Kanarietako barrankozekoko kanpamenduaren atarian gaude, barrura sartzen zaitu dira 3 € diputatu, Fernando Barrena, Miguel Urban eta Malin Boyor, baina poliziak sarrera ukatu die. Jarraian dituzue polizaren ezezkoaren ondoren Fernando Barrena EH Bilduko eurodiputatuak egindako adierazpenak. Eurodiputatu batzuk hurbildu gea, baita kongresuko kide bat eta Kataluniako parlamentuko kide bat bisitan ukatu egin digute esarrera, guretzako harrigarria da, Europako horrelako zentro asko eta askotan egon gea, Grezian, Kroazian, batasunean zehar daude nolako hotspotetan, inongo arazorik gabe, eta non eta Estatu Espainolean ematen dira arazo horiek eta emandako arrazoiak ez dira onargarriak. Esan digute, ezin digutela sartzen utzi oraindik ere prestatzen ari direlako, hain zuzen hori ikusi nahi dugu, ze baldintzatan dauden momentu honetan, ez? Baina sartu gabe, ja ikusten da nahiko erraz, zeintzuk izan daitezken hemen dauden baldintzak, ez? Lurrezko zoru bat, kanpineko denda militar itxurakoak, eta esaten digutenez, fikzio juridiko baten baitan, jendea legez ezarreta dagoen 72 orduko epetik eta pasatzen dalako, eta bizi baldintzak oso txarrak omen diren kanpaleku honetan. Beraz, horren salaketa egin nahi dugu. Batetik, jende honi, dagokion asistentzia hemen behar zaiolako, asistentzia legala, asilo eskaerak tramitatu ditzan, zera juridikoa beraz, interpreteak, eta bueno, osasun bizi baldintzak egokiak. Funtsean, eta Europan ematen ari den eztabaidarekin lotuta, hemen jokoan dagoena, ez da bakarrik jende hauen ongizatea, hemen kanpaleku hauetan eta, baizik eta migrari bezala daukaten eskubidea, migratzeko, bizimodu on bat bilatzeko eta Europan bizitzeko. Eta beraz, hor, esaten nuen bezala, eztabaida horren baitan, exigitu beharko da, behin berriro ere, Europa arresiaren, Europa gotorlekuaren ideia hori, bertan bera geratu egin behar dela, migrariek eskubidea daukatelako gogoko duten estatura iritsi eta bertan euren asilo tramitazioa egiteko. Hori eskubide hori aitortu ezean, hau bezalako gune beltzak edo Moria edo KNTP edo horrelakoek jarraituko dute existitzen zoritxarrez, eta hori salatu beharra dago, ez datorrelako bat giza eskubideen babeserako europear estandarrarekin.